Probabilitatearen gaiarekin hasteko, lehenengo eta behin desberdindu behar ditugu esperimentu deterministak eta ausazko esperimentuak. Esperimentu deterministak dira zientifikoak, saiakuntza zientifikoak. Hauetan emaitza aurreikusi egin daiteke, bai? Ze esperimentu zientifikoetan gertatzen dena da, behin eta berriro errepikatu arren emaitza dela ez da aldatzen. Beti ere esperimentua baldintza berdinen oinarrian egiten bada, ez? Adibidez, ura. Nik ura berotzen jartzen baldin badot, badakiten gradutara ilegatzen danean, ur lurrunean bihurtuko dela. Hori beti gertatuko da, bai? Baina ausazko esperimentuetan, ausak edo zoria edo suerteak parte hartzen duenez, ezin dugu emaitza aurreikusi. Adibidez, dadoak, ez? Botatzen ditudanean dadoak, zenbaki bat ateratzen da. Dado bera, botatzen badot barriro modu berdinean, eta leku berdinaren gainean eta baldintza guztiak berdin mantendu arren, emaitza desberdina izan daiteke. Bai? Zergaitik, dadoa ez dagoelako zientziaren edo fisikaren legeen menpe, eta orduan ausak edo zoriak parte hartzen duenez, emaitza ezin da aurreikusi. Orduan, probabilitateak egiten duena da, zori hori edo ausa hori neurtu. Ikusiko ditugu orain zenbait oinarrizko kontzeptu. Lehenengoa, lagin espazioa. Lagin espazioa da ausazko esperimentu batean izan daitezken emaitz posible guztiak. Adibidez, dadoaren kasuan, nik dado bat botatzen baldin badu, zeintzuk dira agertu daitezken emaitz posibleak. 1, 2, 3, 4, 5 eta 6 zenbakiak, ezta? Hori izango litzateke, dadoaren kasuan, lagin espazioa. 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Lagin espazioa adierazten da baten bidez, eta lagin espazioan parte hartzen da bezan gertaerak, zenbaki hauek, kasu honetan, giltzen artean jartzen dira. Txanpon bat botatzen badota airera. Txanpon bat botatzen baldin badota airera, lagin espazioa izango litzateke aurpegi eta gurutze. Honek dira bi emaitz posibleak. Lagin espazioan dauden gertaera bakoitzari deitzen oinarrizko gertaera. Orduan, adibidez, txanpon bat bota eta aurpegia atera, idatziko hemen gertaera, gertaera adibidez, txanpon bat bota eta aurpegia atera, izango litzateke oinarrizko gertaera bat, edo gertaera simplea edo bakuna. Beste gertaera, oinarrizko gertaera bat, dado bat, momentu bat, B deituko diogu. Dado bat bota eta bi atera, adibidez. Hau ere, oinarrizko gertaera bata, edo gertaera simplea, edo gertaera bakuna. Ze lagin espazioko gertaera bakar bat hartu dugu. Zein da gertaera konposatua? Lagin espazioko oinarrizko gertaera bat, baino gehiago osatzen da ben gertaera. Imaginatu nik dadoa botatzen dodala, eta deskribatzen dut ze gertaera zenbaki bikoitia ateratzea bezala. Orduan, ze gertaeraren barruan izango genituzke, 2, 4 eta 6 zenbakiak, honek danak zenbaki bikoitiak direlako. Orduan, hau izango litzateke gertaera konposatua. Ze gertaera honetan, lagin espazioko oinarrizko gertaera bat baino gehiago dagoelako, 3 konkretugi. Eta gero ditugu gertaera ziurra eta ezinezko gertaera. Gertaera ziurra da, ziur gertatuko dan gauza bat, adibidez gaur larun bata baldin bada, gertaera ziurra izango litzateke bihar igande izatea. Eta ezinezko gertaera, ezinezkoa dana. Dadoaren kasuan, ezinezko gertaera izango litzateke adibidez 8 bat ateratzea. Ze dadoan ez dago 8-rik.